Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Pirinetako iparraldean, Luzaideko udalerria aurkitzen dugu. 360 biztanle dituen herrixka txiki honek historikoki garrantzi handia izan du pasaleku bezala. Egun, Donibane Garazitik Orregara joaten den Doniako bidea betatik pasatzen da ere. Luzaiden dantzatzen diren dantzen artean, ezagunenak Luzaideko bolanteguneko dantzak dira.
Bolanteen besta, inauteritan du bere jatorria, baina azken menderdian bere evoluzioa ere izan du. Luzaideko bolantak etortzen dira, beren jatorria heldu da iauteretik, lehen hori karrozak eta kabalgadak eta iten zirelarik animalizio gisa ziren Luzaideko bolantak. Gero joan dira hori laburtuz eta gelditu dira bakarrik Luzaideko bolantak ezagutzen dugun bezala. Hori, ez dakigu zehazki noiztik dantzatzen diren Luzaideko bolantak, baina badakigu 1830ean badela idatzi bat Nafarroko artxibategian nun mintatzen dena Luzaideko bolantez. Lehenik ziren hori iauteri garaian, gero dantzatzen ziren hori Basko zaharrez eta duela 50 bat urte hasi gira dantzatzen Basko egunean. Luzaideko bolantak dantzatzen ziren inauteri garaian. Gero 1937tik aurrera hasi zen dantzatzen hori Basko zaharrez eta orain dantzatzen dugu Basko egunean. Orain dantzatzen dugu Basko egunean, lehenik dantzatzen dugu, iten dugu bisita ondoko herrira eta ondoko auzoetara, Pekotxeta, Benteta eta Arneiko herrira, auzo herrira, eta gero dantzatzen dugu Luzaideko plazan urtean behin Basko egunez. Luzaideko bolantak sortu ziren hori toberen eta laguntzeko, gero joan dira berak bakarrik dantzatzera eta orain ezagautuak gira eta emeki joeten gira auzo herritara gonbidapena aukaiten dugun tokietara. Luzaideko dantzen oso egoera onan daude, aste santuan, igandean egiten dira eta data hori oso referentziala da. Haiek bizi dira egun hori oso modu berezian, herri oso aparte hartzen du, ez bakarrik hor bizi direnak, Luzaiden, naiz eta kanpoko seme alaba, kanpoan bizi direnak, baita ere. Egun horretan jende osoa hurbiltzen da dantzak egiteko edo parte hartzeko nolabait moduan. Esan behar da, baita ere, azken urteetan izendatu dutela BIC edo Bien de Interes Kultural edo Interes Kultural ondare bezala. Izendatze hori alde onak ekarri behar ditu. Oraindik ez dugu ikusi erakundetik diru laguntzak asko edo berma, baina espero dugu etorriko dela. Eta gero, esan behar da ere, erreferendum bat egin zela, emakumeak parte hartzeko edo ez, eta baietxatera zen, eta hor une honetan hor dago. Ere, etorkizunean, oso barneratuta daude dantzak hauek herriko giroan, eta nortasun ikur bat da Luzaiden, eta hainbeste jendearekin parte hartzen, etorkizun oso ona ikusten da. Luzaideko bolanteguneko dantzak dantza multzo bat osatzen dute. Doinuak, eta jantzariak, jantza badira, martxak bera badira 14-15 gu joitentunak, eta gero badira bolan jantzak beste bizpairu, lau eta erreizka mutxiko, eskualdun, sorgin, badira berdin eta 25 jantza jotzen ditunak eta Basko egunean hemen.
Eta gero instrumentak, instrumenta badira trompeta, klarineta, saxofoia, akordionak, trombona, gero bombardinoa, duntatzen gira berdin 10 musikari, egun hortako. Luzaideko bolanten kabalgadak personai desberdina dauzka. Lehenbizikoa da zapurra, arek idikitzen du gure desfilea. Bere lana da gure korroak idekik atxikitzea eta irteerak eta sarrerak egitea eta jendea baztertzea. Bigarrena da zaldizkoa, zapurraren ondotik doa. Gero makilaria bere dantzatzen du makila, erran nahi du. Denetan ikusgarriena da eta jendeak gehienik maite duena da. Gero gorria da, bere funtzio eta bandelaria, bere funtzioa da Luzaideko bolanten taldea antolatzea. Gero neska eta bolantak, hori dira gure pertsonai guztiak. Bolantetan ikusten duzuen bezala, bolant honek kaska dauka, hori zen lehen erabiltzen zuena. Orain, boneta erabiltzen dugu. Bolandantzak inauteriakin lotura zuzena daukate, baina baita ere iparraldeko jauziekin eta baita baztango mutildantzekin ere. Bueno, Luzaideko jantzak esan behar da, 3 dantzak daudela, antexeatak, sorginak eta euskaldunak, garai batean, 20. mendean, 3. hamarkadan, Expo batera, Barcelonara. Expo batera eramateko moldatu zirena, eta horiek ziren jauziak. Orduan, hor daukagu, bai dantza hauek, 2 hilaretan egiten direla, eta gero jauziak daude. Horretaz aparte, polkak egiten dira, baita ere, eta ikusi behar ditugu polkaz ezik, beste dantzak ikusi behar ditugu jauziak bezala. Eta jauziak Pirineoetan daude, ipar aldeko dantzak dira, eta mutil dantzen oso harremanatuta daude, oso, eta gero bai Pirineoko beste dantzeekin baita ere. Bai Bearneko dantzak, Aragoiko eta Kataluniako dantzekin dudarik gabe. Ni hasiko naiz nire historien pixka kontatzen, ni tikitatik banin eta beti afiziona izan dut musikan eta dantza. Eta hasi nintzen nire flautatekin lan, apes batekin hemen, eta gero etorri zen Don Miguel Angel Sagaseta. Eta harrekin ikasi ginuen eta txistoi jotzen. Eta ordean jantzare egiten nuen makilaria ibiltzen nintzen. Eta gero apesak lan, txistoak hasi nuen, eta segitu du txistoak lan, eta hortai pasatu nintzen, saxofonia joitea. Eta horrean hasi nintzen hemenengo eta iparraldeko lagun batzuekin. Eta hoi badaukat, ja 53 urte jotzen dutela eta saxofonia hemen eta Luzaideko dantzariek lan. Eta, atatzen gira bazterreteko beste herritare, nun galditen duten eta hori. Eta nire historia hori da. Apesak hemen nintzuen ikarrarriko lan ederra, horre rekopilatu zituen eta Luzaiden eta bestalde eta iparralden eta egiten duten dantzaudenak liburu batean. Eta eneduriko horren merito handia, apes horren gatik, atxiki dira hemengo jantza. Bestela egungo egunean menturaz Luzaiden etzen jantzatuko jantza horien erdike. Zenta horrek atabai zituen Xubereko aldetik eta bildutuzten aniz eta jantza, musika. Eta enetako hori izan da hemengo buru bat nola errain dut, ez dakit nola erran.
okupatuena Itziar okupatu zen hemengo jantzerek ilan, eta bakarren ordua sartu zituen, Eta horri medioz, Luzaide berriz atxiki da hemengo jantzak. Orain dela gutxi arte, bolan dantzak gizonezkoen dantzak ziren, baina berriki herri galdeketa bat egin ondoren neskak ere parte hartzen dute. Emakumearen parte hartzeari dagokionez, nolakoa izan zen emakumearen parte hartzeren prozesu hori? Gu dakigunez edo hasieran bakarrik mutilek dantzatzen zuten, eta 1978, 79 urte inguru horietan, hasi zen ja neska parte hartzen konpartxan edo bulanten dantzan. Hasieran hasi ziren 2 edo 3 dantzarekin, zirela kontradantzak, esan dudan lehen, eta jantza luzea. Eta gero ja hasi ziren martxa, bolan jantza eta lauetan erdizka dantzak egiten. Eta 2006 urtean, egin genuen kontsulta bat dantzari guztiekin, dantzari izan direnekin, herriko jendearekin, galdetu ze iruditzen zitzaien edo emakumea ja parte hartzea dantza guztietan. Egin genuen jakin pixka bat herriaren iritzia eta esan dizuan bezala, azkenean hau da dantzatzen duen herri bat, ez gara dantza talde bat erabakitzen dituguna gauzak gure artean, adibidez. Orduan, erabaki genuen bolanten juntak edo, kontsulta bat egitea. Eta kontsulta horren ondoren, atera ziren emaitzak izan ziren 175, ados zegoela dantzatzea dantza guztiak mutilek bezala, 120 kontra eta 105 izan ziren berdin zitzaiela. Eta galdeketa horretan ere galdetu genuen ea ze jantzirekin dantzatu behar zuten, bolant dantzarekin, bolant trajearekin, edo haie daukaten trajearekin. Eta orduan hor ateratzen 175, segi zezatela dantzatzen orain arte egiten zuten trajearekin. Eta hori izan zen pixkat desadostasun handiagoa edo. Azkenean, adibidez Siberuan pertsonaia bakoitza dauka bere trajea. Orduan hemen ere pentsatzen genuen zuten, jendeak pentsatzen zuen, bolanteen dantzak egin behar zituzten, jantzi behar zutela bolanteak bezala. Orduan hor egon da desadostasun gehiago bezala, baina orokorrean emakumeek parte hartzea erabaki zen. Eta azkenengo 3 urte hauetan, 3-4 urte hauetan, kopuruagatik gehien bat, denez 140 eta plaza txikia denez eta hori, hasi ginen dantza guztia dantzatu beharrean, hasieran 3 dantza egiten bat zituzten, hurrengoan 7, hurrengoan 9, pixkat integratzen joaten, baina pixkanaka. Ikusiz lekuak, dantza batetik bestera pasatzeko transizioak eta hori, ez da oso erraza 140 dantzari antolatzea. Orduan, hori, helburua izan da pixkanaka haiek ere parte hartzea mutilek bezala, eta hortan gaude oraingoz, eta ez dago arazorik. Nik uste haiek ere ulertzen dutela, eta herriak ulertzen duela antolakuntza hau, eta helburua da pixkanaka albaute guztietan parte hartu, guztietan parte hartzea. Hori, denborarekin eta hori. Hori, daramagu 2 urte dantzatu gabe, orduan, datorren urtean ja dantzatu dezakegun. Dantza bat bere herrian oso barneratuta dagoenean, bakarrik egin alda balorazio baikorra. Eta kaso honetan, erabat inplikatuta dagoen herria, orduan hori alde on bat izugarria da. Eta gero, izendapena, BIC, bien de interés cultural edo interes kulturaleko ondare, rekonozimentu bat da, eta espero dugu horren bidez babesa izatea. Gero emakumeak parte hartzeak ere etorkizunean indartsuko dituzte dantza hauek, orduan balorazio oso baikorra izan behar da, nola ez?
Luzaide, herri txikia izan arren, herriko hainbat gazte eta heldu parte hartzen dute dantza hauetan. Zein da dantzen ikasketa prozesua? Gu hasten gara, dantzatzen dugu aste santutan igandean. Hasten gara 2 hilabete lehenago, ensaiatzen hemen herriko frontoian. Normalean izaten da hasieran txikienekin, 4 urtetik 14 urte arte edo. Eta gero ja hilabete bat falta dena da hilabete eta erdi, hasten dira ja handiak ikasten. Hori alde batetik. Baina ikasketa prozesu gehiena edo eramaten da etxean gehienak. Ze urtean zehar askotan aurra gehienik ibiltzen dira etxean dantzatzen eta musika jarri eta pausoak ikasten eta horrela. Eta gero ja hori esan dizudan bezala 2 hilabete lehenago edo hasten gara ensaiatzen frontoian. Orduan, bai. Eta ematen diren zailtasun handienak zein dira? Hasiera batean izaten dira antresantak deitzen den pausoa, jotzen dugula 2 aldiz hanka bakoitzean, eta pauso hori da nahiko zaila hasieran ikasteko. Orduan egoten gara adibidez sila baten kontra ensaiatzen eta hori izaten da pausurik zailena edo. Eta gero beste zailtasuna izaten da pauso desberdinak musikarekin koordinatzen. Orduan horretarako hasten gara txikitatik ja, 4-5 urterekin ja, eta aparte ere bai aurrek nahi dutelako, baina ja hasieratik pauso horiek ongi markatzen eta ongi hartzen, gero ja delako pausoak errepikatzen dira dantza guztietan iaia berdinak. Orduan gehien bat horregatik hasten gara egingo bai. Eta oinarrizko pausuren bat badago? Oinarrizko pauso esan bezala entresanta da, ze pauso asko ematen dute toke hau edo, eta gero pausoak gehien ematen direnak dira erdizka pausoa, dobla eta zote, pika, kontrapasa antzeko bat, eta hori entresanta, gehienak izaten dira horiek. Eta egun taldearen egoera zein da, zenbat dantzari daude? Oraintxe nik uste sekula izan den dantzari kopuru handiena daukagula. Nik uste iaz ez genuen dantzatu, aurten ere ez, baina azkenengo urtean dantzatu genuena uste dut geundela 130-150 dantzari inguru. Eta lehen hasi zirenean dantzatzen duela urte asko, izaten ziren 8, 10, 16, ziren kopuru oso handiak, baina azken urte hauetan, azkenengo 10 urtetan esango nukenik urtero 100 dantzari baino gehiago. Eta orduan hori bai, egoera nahiko ona bai. Eta gero esan behar da gure dantza taldeak edo gure volanteen taldeak daukan berezitasuna dela ez garela dantza talde bat. Ez gara joaten, ez gaituzte deitzen joateko herrira, ikuskizun bat ematera edo gu gara dantzatzen duen herri bat, tradizio bat mantentzen dugun herri bat, eta orduan bai deitzen digutela tarteka ezkontza batzuetarako, edo momentu puntual batzutan ospakizun batetarako edo, baina bestela normalean dantzatzen dugu bazko egun igandean hemen, Luzaiden, eta gero irtera, 4 edo 5 irtera gehienez urtean, eta jazta, orduan, hori, ez garen ez ohiko talde bat, nik uste gure egoera dela oso ona, ze bazko egunean hainbeste dantzari juntatzea, denak herrikoak eta tradizioa mantentzea, nik uste ongi gaudela bai. Orduan, esango zenuke herriarentzat oso garrantzitsua dela, ez? Bai, nik uste dela herriarentzat urteko egunik handiena edo bolante egunaren egun hau, ez? Ze jende asko berroda ez da urtean zehar askotan etortzen, lanagatik, urrun dagoelako, lanean dagoelako kanpoan edo, baina egun hauetan, aste santuan, elkartzen gara normalean familia guztietako kide gehienak ja. Eta orduan egun hau da Luzaideko egun handiena. Nik esango nuke festetan, baina jende askoz gehiago etortzen dela eta egun bereziagoa dela. Eta esango zenuke herri nortasunen edo identitatean dela puntu garrantzitsu bat? Bai. Edo oinarrizkoa? Bai, nik uste galdetzen baduzu beste lekuetan Luzaide ezagutzen duten edo ea badakiten on dagoen edo, seguro lotzen dutela volante egunarekin eta Luzaideko volanteekin. Ze honek dioen baten
Santiago bidea aparte, nik uste volante diotela ematen nortasun nagusia edo nortasun handi bat herriari. Bai. Eta azalduko diguzu pixka bat nola den volante eguna? Bai, goizean goiz ja, elkartzen gara hemen herrian, normalean 8 inguruan edo, eta egiten dugu bakoitzak edo kuadrillaka edo askaritxo bat, bakoitzak antolatzen du nahi duen bezala, eta gero ja 9:30 10 inguruan ja hemen elkartzen garenek, dantzatzen dugu han plaza ondoan, dagoen etxe batean, Karrikaburu deitzen den etxe aurrean, eta pasakaiez bat egiten joaten gara hor herri erdiraino, eta ja jaisten gara Pekotxeta eta Benta Sauzuetara. Beti izan da tradizioa Arnegi dagoela justo ondoan, herriko ondoko herria, bertara joatea dantzatzera goizean, dantza batzu, eta orduan egoten gara 12 arte edo, 12 hamar gutxi arte edo, ronda hori egiten, eta 12tarako igotzen gara plazara, hemen herriko plazan, ordu egiten dugu esango genuke ikuskizun nagusia edo goizeko ikuskizun nagusia. Plazan eguraldi ona badago, bestela frontoian. Eta hor dantzatzen dugu repertorio nahiko handia, ordu 2 arte edo, eta gero ja bakoitza joten da bazkaltzera etxera edo antolatuta daukaten moduan, eta 5etan berriro elkartzen gara hemen herrian, eta pasakaiez bat egiten joten gara herriko frontoira. Eta hor berriro egiten dugu beste ikuskizun goizean baino pixka luzeago bat, daude dantza eta pertsonaia berri batzu sartzen dira arratsaldean, eta gero ja 7:30 inguruan edo bukatu ondoren, ja musikariek jotzen dute ja dantzatu nahi duten guztientzako pieza batzu, eta volanteguna hor bukatzen edo volanten dantza ikuskizuna hor bukatzen da. Eta gero ja egiten dute gazteek hemen herrian afari bat, afari herrikoia, kontzerturen batekin eta aguantatzen dugun arte. Baina, eguna, volantek dantzatzen duten eguna bukatzen da frontoiko ikuskizunarekin. Bai. Hori izaten da orokorrean, ospatzen dugun modua. Eta, aipatu duzu bezala, errepertorioa nahiko handia da eta dantza desberdina daude. Nolakoak edo zein dira dantza horiek? Dantzak dira oso antzekoak, dira guztia dira jauziak, deitzen direnak, baina dantza bakoitza dauzka bere pausoak, edo bere pauso orden bat jarraitzen dute, ez? Eta bere doinuak, batez ere doinua, aldatzen dena da doinua. Pausoak antzekoa dira esan bezala, baina doinuak aireak eta hori dira desberdinak. Orduan, kenduta adibidez hasierako martxa, bolandantza eta lauetan erdizka, egiten direna binaka, lerroan, dantzatzen direla, eta Euskalduna Sorginak, lehen egin dugun pieza ere bai bat bestaren aurrean dantzatzen duguna, beste guztiak egiten dira korroan, borobil batean, eta gero bukaerako ere bai kontradantzak egiten direla neska eta mutil. Kenduta horiek beste guztia dira esan dizuna korroan dantzatzen direnak eta jauziak deitzen direnak. Repertorio nagusia oinarritzen da jauzi horietan. Eta jantziak nolakoa dira? Jantziak hau da volanten jantzia, hau da pertsonaia nagusia esan dezakegu dela volantea, konpartxan edo taldean gehienak dira volanteak, gero dauden eskatuak ere bai, horiek daukatela arropa desberdina, gero museoan hor dauzkazue denak jarrita, makilaria, makila batekin dantzatzen duena, gorriak, kasaka gorri batekin doazenak, horiek dira normalean festa antolatzen dutenak eta eguna ongi joan dadin edo arduratzen direnak. Eta gero zaldizkoa, zapurrak, horiek ere bai daukate haien trajea edo haien jantzia, baina volanteak taldeari izena ematen dion volante pertsonaia edo ni jantzitan nagoen bezalakoa da. Daukana fularra, petxera, kateekin eta brotxekin eta botoi hauekin egiten direna. Hau bakoitzak egiten du bere modura, bakoitzak antolatzen du nahi duen bezala, dauzkan kateekin, dauzkan botoiekin eta hori. Txapela bi ponpon edo deitzen diren hauekin, eskularruak, galtzak ere bai bakoitzak aukeratzen ditu bere koloreak.
hauekin, kaskabel edo hauekin, eta zapatilla ikusten duzuna txuriak, bai. Dakit zer gehiago azaldu dezakedan, bai. Eta pertsonaiek dantzan daukate funtzio desberdina edo... Bai, adibidez daude, esan bezala, lehenengo etortzen dira zaldizkoak, daude bi zaldizko, joaten direna taldeari, ari dira aurretik joaten direnak, eta lekua egiten dutenak pixkat, azkenean zaldia ikustean jendea baztertzen da, eta hori joaten dira aurrean, konpartsari hasiera emanez. Onden daude zapurrak, bizar handi batekin, kaska batekin eta aizkora batekin doazenak, horiek ere arduratzen dira guztia ongi lekua egitea, zaldiak ongi daudela, arduratzen dira pixkat hori, lekua egitea volantei pasatzeko. Gero etortzen dira zigantepekoak edo ziganteak, direla bi muñeka handi, bi neska. Ondoren gorriak, esan dutan bezala direla festa antolatzen dutenak eta pixkat nagusiak bezala edo. Hauek arduratzen dira musika kontratatzea, zer dantza repertorio egin, nola sartu, nola atera, guztiaz. Eguna pixkat bakoitzak egin behar duena edo noiz egin behar duen antolatzen. Ondoren daude bolantak, normalen etortzen dira neskak lehenengo, gero mutilak, eta tartean egoten dira makilariak. Haien makilarekin, haiek ere daukate haien dantza, bakarrik egiten dutena gure tartean. Eta gero bukaeran, arratsaldeko ikuskuzena, etortzen dira atxo eta tupinak. Direla bi pertsonaia, bat neskaren bata batekin eta jantzita, eta gero tupina dena daukana ardilarru bat eta jarrita, pixkat, nik uste pertsonaia direla lehengo iauterietatik pixkat mantendu diren pertsonaiak edo. Duela urte, nik uste hau hasi zen, Luzaideko bolantak hasi ziren iauteri giroan edo, eta nik uste pertsonaiak mantendu direla geroztik. Eta azkenean haiek egiten dutena ez da dantzatzen dute bi edo hiru dantza, baina gero egiten dute bukaeran joku bat bezala. Helburua da jendeak arropa kentzea egei, larrua kentzea bata hori kentzea, eta haiek saiatu behar dira ez uzten kentzen. Da joku bat bezala. Eta horiek dira pertsonaia nagusienak, bai. Bueno, ingo dugu pausoa edo... Venga, bale, baina errisa, Bueno, bezakit. Bueno, esan dudan bezala lehen gure pauso nagusia edo gure berezitasuna da antresantena edo jauzi egiten ditugula, hitza dioen bezala jauzi bat eginez, ez? Orduan antresanta izango zen jotzea hanka bakoitzarekin bi aldiz. Hor da zailtasuna, ez? Orduan, hasieran egiten duguna da bi aldiz jo, pausoa, bi aldiz jo, lehenengo pausoa izaten da hori. Eta gero ja izaten da salto bi aldiz. Salto bi aldiz, hori izaten da hori. Eta gero ja hori ongi ateratzen denean, salto bi aldiz, eta ja urrengoa bi aldiz, urrengoa bi aldiz, urrengoa bi aldiz. Hori da, hori da pausoa, baina gero egitea dena jarraian. Osea, berez, ez dirudi oso, ikusten duzunan dirudi zaila, baina praktika pixkatekin, ordu batzu sartuta lortzen da. Eta gero esan bezala, pauso honekin, antresantekin daude desberdinak. Erdizka izango zela itzultzia ematera, eta bi aldiz jotzea, bakarrik alde batekin. Ondoren beste aldera, eta beste bi aldiz. Hori izango zen erdizka pausoa. Gero izango zen bai dobla pausoa, dela jotzea alde batekin, eta gero bestearekin. Baina ez lehen bezala jarrean, izango zen bat, bi pauso, eta bestea. Hori? Eta hori, oso ongi, bai, hori da. Jo, alde batekin, horrela, pausoa eta bestarekin. Bai, eta, bai. Bueno, ezakit. Horrela, zango zen, bat, bi pauso eta bestea. Ez que bi pauso horiek ez ditut ikusten. Hori egin duzuna, nahi gabe egin duzuna. Bat, eta egin duzuna, pas, eta bestea. Eta horrela, bai. Bueno. Eta gero bestea ez dakit zein zote dobla, pika ere bai dela normala, bat, bi. Egiten dugula antesante bezala, egiten duzu pika horrela, eta ja joten zara beste pausa egitera, adibidez erdizka. Eta
dakit, guztia dira entresanta horrekin bezala, eta koreografia jarraituz. Osea, pausoak asko ez dira, baina hori.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.